Txorienetarrok, eguerdion eta ongi etorriak gurera. Hemen gaude, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, ostira da dugun hontan. Astea zuekin bukatzen, beti bezala, gustora eta pozik. Atzo aurratu nizuen, zerbait naparra inbar nuela, eta hau ikusita, gehien eize etorriko zaie burura, Patri. Paella? Ez. Ez. Gozoa da. Ah? Bueno, osagaiak ikusitxa, bakite gozo aldera joan bizarela, baina... Bai, postre bat egin behar dut, eta nahi ez bereik esaten dute olako paella untzi batean egin behar dela. Egingo dugu agoizko kostrada. Eta bere zolan ikusita itxuran da ematen du gehiago nire euskal pastela etortzen zait, eta badauka zentzuaz izango dira ore bat olan, euskal pastelan ez dut esango berdina antzekoa bai, eta gero gozogile krema eta berriro orea. Baina ezberdintasunak badaude eta jakitea nahi baduzue, geratu gurekin eta adi nola prestatuko du. Esnea gaina eta vainilla adarra berotzen jarriko ditu. Bestaldetik, hartu almidoia, azukrea eta arrautza gorringoak nahasi eta hoiek esne berotara botako ditu. Gozogile krema bat egin eta gorde. Jarraian, kostradaren orea egiten hasiko da. Horretako txerrigantza eta azukrean hasiko ditu egurrezko goiera batekin eta pixkanaka arrautzan gorringoak gehitzen jungora. Behin arrautzak gorringo guztiak hartu dituenean, irina gehitu, ondo nahasi eta prest izango du. Muntatzeko paellaren oinarrian ore geruza bat jarri, gozogile krema, berriro estali orearekin eta laberatu 180 gradutara 45 minutuz. Lagungarri moduan txokolate saltza bat, azukrea, ura eta txokolatea berotzen jarri, iragiten duenean esne gaina gehitu, itzali eta bia zerbitzatu. Oso ondo. Orduan, nik esantakoa itxura bai hartzen dio, baina guk txerrigantza erabiliko du kasu hontan. Gurinik eta ez, olakorik ez, eta margarinarik ez txerrigantza, eta haina neurriak berdina dira. 370, irina 370, azukrea 370, Da 370 arrautza. 12 gorringo. Pixuan hortik jungo dira. Baina esan dagoa, lehenengo, hau, gero gutziko dut, eta jungo naiz, boize, gozogile, holako krema berezi bat egin, erabiliko dut, hau errezetan horrela ez da gertzen, gozogile krema normal bat agertzen da. Nik ingo duana, ondu pixat. 800, esnea 200. Esne gaina, eta gero, gure altxorra, vainillaren, aziak, eta leka ere, horretako erditi moztu eta terengo izkigu. Vanilla freskoa. Bai, freskoa, hau bakizu honek hartzidura badaukala, eta baina vainilla adarra. Ez dut erabiko vainilla adarra, ez hori da. Naturala. Freskoa baino gehiago. Ez, agoizko kostrada, nik naukan entzun da, bada postre bat, herri hontakoa, bakarrik herri honetan itxen dana, 3.000 biztanle dauzka, eta kofradia bat. Bai. Honenako, beraz, bada oso garrantzitsua herri horretan, eta eurak esaten dagoena, garrantzitsuena postre hau itxeko, dala aurreko egunean hastia. Ze aurreko egunean, bai hori da, eurei gustatzen jakie, aurreko egunean gozogile krema itxia, gero, gaba osoan osten ustia, eta horrekin gero itxia, testuria bai gogortzen da, gero hotzagoa dau, eta... Lantzeko errezagoa da. Hemen, atzuitz egiten genuen plangintza eta nola prestatuta gauzak, eta zukaldean, hau lehengo egitea honek badauka zentzua, ez da ostuko, baina, pixkat peltzen utziko du, eta gero jongo da orea egiten. Orea, nik egiten nuen, nik izan dudan, inoiz izan dudan, euskal pastel gozoenan errezetak galdu nuen. Eta gainera ura, geratzen zen oso orea, hau bezala geratzen da oso ezea eta goiarakin ireki behar zen, ezan arrabolarekin zabaldu. Eta zu bakarra zaukotzun errezeta hori? Izango du Enrique korain dugu, hau, Enrique oarbezkoan azan, eta, akaixo bendik Enrique, lortzen diazun berriro, eta ez dakit nik galdu inuen, da ez diot eskatu berriro ere egia da. Eta pena horrekin, baina hori zen oso geratzen zen likatxua, eta bi goiarakin ibili behar zen, eta honekin sistema berdina, utzi alduzu egun batetik bestera, eta gogortzea eta ero arrabola batekin luzatu, ero nik ingo duan moduan egin, baina horretako gurekin geratu berzate. Eta euskal pastelak bai txerrigantza dauka? Ez, gurina. Gurina. Baina, gantz bat, eta suposatzen dut, hasieran euskal pastela egiten hasi zirenean, txerrigantza izango zula, hemen txerriak eta beste den, da gurina horren beste ez. Gurina horren beste ez, margarina, are gutxi hau, eta olixori bez, orduan, txerrigantza egisa da, asko erabiltzen zala. Nik, erosioten lan bakoitzean,
polboroiak itxeko uste dut, bakarrik erabili izan dutela. Bai, baina badauzkau, ba hori ez, errezetak oso pila bat, itxen dienak txerri gantzakin. Hemen, agoizen bakoitzak dauka, bere errezeta ez, etxe bakoitzak itxen dauk bere kostrada tipikoa, eta, batzuk azten dira arrautzetatik, beste batzuk txerri gantzetik, baina danak goxuak eratzen dira. Orden ezberdinan, ETV-ko saio bat, juntzan, agoitzera, eta egin zuen bideo batzuk badaude hor, eta agertzen da emakume, oso parregarria da, ze dago, emakume bat horea iten, nik ingo dudana gero, hau da, azukrea, eta gantzan hasten, eta esaten dio, telebistako, nik iten dut holan ez dakizer, eta aldamenean dauka peste bat, hola begiratzen diola. Nik holan ez. Asarra alpegirik, nik horrela ez, nik alderantziz egiten dut. Ostra, baina esaten du holan, esaten moduan, zer egiten ari da beste hau. Baina, batek baino gehiago egiten du ezberdin. Hartu almidoia azukrea eta arrautza gorringoak, gozogile krema bat ingo du, pastel krema. Hori da. Eta azkenean bakoitzak bere trukua dauko, hori aipatu dugu txorienen behin baino gehiagotan. Eta jatorrixa honena ez da oso argi, baina esaten da txerrixan sakrifizioan zara, azkenean txerrigantzara biltzen denez, garai horretan egingo zabiela. Baina hori, jatorrixa ez da argi. Eta niz, eta herri txikixa izan, eta hori, 3.000 biztanle bakarrik auki, dituzte elkarte pila bat. Zauki alde batetik, kostradan elkartia edo kostradan kofradia. Gero penia da, ze eurak esaten dabe, geroz eta baskide gutxi hau dauzela, da geroz eta jende gehiago apuntatzen dela elkartera edo kofradiara. Eta gehienak nagusixak izaten diela, ez? Ze gaztiei eskake gustatzen hain beste, tartien ibiltzia, kosinatzia da holako gauzak. Hori, gertatzen dabe gaur egungo txoko gastronomikoetan eta elkartietan. Ez dakite zerrein jendeak hartzeko horrari dira, gaur egun, zenbat elkarte, hileto sarrera moduan ez jarri, normalean hemen beti izan dena, sarrera moduan, diru bat, 4.000, 5.000 euro ero, eta gero hilean, kuota, ari da ezberdin egiten, jende gaztearak hartzen duten, ze, noski, bapatean, norbaitentzako lan bapatean, 5.000 euro mai gainen jartzia. Nik ezagutu dut, erentzia ez edo, haitxan asan, postua basuretzako hori da tipikoa. Olakoak tipikoak. Eta arrasaten behintzat, nik badaukat elkarte bat olan nire nebada joaten dana, eta askotan kosina bitzen dabe, baina beste askotan goi asko herriak erosi, pizzak erosi, hau da, kosina ubiharrian, erabiltzen dabe, eurak elkartzeko. Elkartiak, esaten dabe bezala, baina kosina asko be. Urte betetxe festak, eta ez dozula nahi zikindu zure txian, ez da, 15 ume enredatzen ibili, elkartian geratzen zara, han jarri mailan solako txokolatean, guk elizpian egiten dugu abadinon. Eta elkartian egiten ditu solako gozak. Hor, bakotzak, aldala bintzat ez ditu galdu behar, zen ikustu dut, gure kulturaren zati bat dira, eta nahi eta nahi ez mantendu behar ditugunak. Hori da. Bueno, hemen pixkat likidotut, hemen bota dut oin esnia, eta gero dena bertara botako dut, hor eukingo tirakiten makilarekin dana, eta gero iragazi ingo dugu, eta, horrek haziak beltza horiek bai pasatuko dira iragazkitik, baina leka ez da pasako, eta gure gozogile krema egin da. Beraien errezetan danik ikusi da limoia eta kanelarekin. Betiko gozogile krema, nik aukeran vainillarekin gila gustatzen zen. Berriz ez dut zigor naiz eta 3.000 biztanle izan, elkarte pila baditzu, bertan zuk ezin dozu denbora libria auki, nik ontsa esango dut han herrixan dauzen elkarteak, da ia zu zeinen baskide izango ziren. Bat hau. Bata, kostradana, nik pentsatzen dut hor, baskide ona izango zinela. Bestia, bilak eta elkartea. Belen zaleena. Ez horrez. Musika eskola? Da, beti txikitatik faltan, zertaz da mutzen za txikitan ez izana? Musika ikasi. Bai? Bai. Kabalgata elkartea? Ez. Erralduen konpartxa? Bueno, hori bai. Pagamienti honak. Parrandak da, zera, ondo. Angilu erreka? Ostak izena da, angiluena. Angilu erreka. Igual angilua garrapatzi errekan. Zagit. Antzerkitaldia? Antzerkia, gustatzen zait. Eta abesbatza. Hora, aukerak dituzu... Abesbatza, gehien bat, herritarren hobe beharrez, ez da anigatik.
nik ikastolan goratzen naiz jartzen zigutela abesten, da ni nire ahotsa ez da munduko goxoena, zen nahi zure, nabaritzen da ez. Bueno, orduan kostrada elkartean jarriko zen. Kostradan eta zein zen erraldoiena bai hori bai gustatzen zait hori hor parrandakin eta ikusia eta erraldoi ikusten dituzu nola ateatzen dien izerdi patzetan hor raspitik, azkenean, bueno, pisua ez dait, egun bante, 30 piku, ero kilo, ez da izan kilo izaten dituzten, ero gehiago eta horrek altzatu inbar dira eta horiekin dantzain behar da eta meritua badaukate, Euskal Crossfita. Bai, hori da. Eta, bueno, txerrikian gantza, euna da. Eta, Euskal Herrixan asko erabili izan da, lehen esan dut egun bezala, hemen esauzen oligondorik. Gurina be, noixian behin aukitzen zan, baina ez nia gehiago aprobetsatzen zan, edateko, da gaztak itxeko. Berez, erabiltzen zan olan gantza nagusisa zan, txerrikixana. Horrekin frigitzeko gauzak, kosinatzeko. Gaur egun erabiltzen da, baina gutxi hau, esan duguna, polboreak itxeko, ensaimadak itxeko bebai, kostradak itxeko. Sanblasa, ez? Alezuk sanblasean egiten zu, baita, sanblasean, ez? Sanblasean bebai, jende egiten du, bai. Txerrixa bera erreteko bebai, erabiltzen da, eta xaboiak itxeko. Nik hori enak isen, gehiago olio vegetalak eta erabiltzen zila, baina txerrixana behitxo, enak isen. Hala eta be, errepasada ditzagun, txerri gantzan onurak baditxula. Hombre, pila bat. A ber, hemen askotan errepikatzen dugu, gizakeak koipeak ere behar ditu, eta neurrian, noski, baina behar ditugu. Alde batetik dauzka, gantz monoa zergabeak. Eta hori gure osasun kardiobaskularrantzako ona da. Osea, ezkenean txerrigantzan kolesterol onak itxen dagoena da, kolesterol txarra ukatu, akatu. Orduan horretako ona da. Gero antidepresiboa da, bai. Beraz, igual postre hau jaten badugu, igual, depresioan dako hona ingo dozku, ezkenean dauka azido oleikoa, eta horrek eragin itxen dutza gure umore aldaketai, eta da nahi, beraz, politxa. Gero, nutrizionalki oso nutritiboa, B eta C vitamina asko ditu, baita fosforoa, kaltzioa, magnesioa, burdina, eta baditxu pila bat, gainera ez dauka azukredik, beraz, diabetesa eta aukitzen daren pertsonan dako, oso ona, eta kosinatzeko aproposa. Hori, bai. Zaporea ematen dio, kosinatzen dugu nahi. A ber, zaporea, olioak ematen dio moduan, baina olioa gure hau zapaiak oitxu dira. Hori da. Eta txerri gantzetan kosinatzen bauzue, lehenkotan usainan nabarituko duzu etxean, baina gero bestaldetik ere, zaporean ere nabaritzen da, orduan. Guk adibidez, gu oso itxuta gauz oliba olioakin kosinatzera. Baina adibidez, Asia partian erabiltzen dago asko, ekilore olioa, soja olioa, da olakoak, daukiera zapore apurtxo bat neutru haua. Eta, alderantziz, eurei oliba olioakin kosinatziak, esaten dago, zapore pila bat daukala, ez da oso itxuta. Orduan txarregantzakin berdina, Euskal Baserrixetan egongo zan garaia, eurak oitxuta zeuzela hori erabiltzera kosinatzeko, gero oliba olioakin hasi ziren ordezkatzen, da zan zen, honek baduka zapore pila. Azkenera, hau zapaiak eta oitzia. Alatabe, honek txerrigantzak, etxian be, enzeike, etxekua. Hori, harakinai eskatu, holan, gantz asko daukan pieza bat, gero gantz hori, laukitxotan holan moztu, urtu, zutan, holan ezu motelian, eta gero itxen dana da, olixo hori iragazi. Eta hori, holan, potetxo baten gorde, eta txerri gantza. Eta iragazi ere, gabe ere, kosinatu alduzu horretatzen den koipear eta hor kosinatu eta listo. Askotan itxen dugu irugiarrakin kosinatu eta olixo barik da bertan. Ez da behar. Azukrea, 370, esan dagoa hor, txerri gantza 370, eta oin, hau ondo nasi behar dugu, robotean nahi duzuenak egin, hau robotean izango zen, ematen duen holan pala bat padelera jolastekoa, horrekin intzazu, Baina, bestela, egurrezko goiara batekin ero, horrela, ondo nazi, eta gero, pixkanaka, irunaka, arrautza gorringoak botatzen jungo gara, eta esan dagoa, behar ditugu, 12. Nik, gero honitzen behiratzen, eta arraro egin zainana, olako errezetetan, non horrenbeste gorringo erabiltzen dan, gero, apaintzero, zeatik ez, merenga, olakoetan izaten da. Gero, merengeak erabili zuringoarekin, ez da, gainean, eta ez dut aurkitu ezer egiten dutenik, ez dute jarri ezer lagungarri moduan. Nik esan dizut, txokolate saltza batekin lagunduko dut, horrela autu zaigalako zerbait egitearren, baina bestela beraiek ez dute, holan, ez dakiz zerekin zerbitzatu. Nik uste dut ikusitan olakoa da, kafesne batekin, txokolate bero batekin,
ondo geratu bada. Ziur ondo geratzen dela. Hori ziur. Eta agoitzen zu, izan da zauz? Bai. Eta bakitzu, hango euskal kixa, oso politxea zala, zan goi Nafarrarako euskal kixa, eta zaukan, azpi euskalki bat deitzen dela Eguesi Barrera. Eguesi Barrera. Bertan da, azpi euskal kixa, ez? Eta, pena bada, ze azkenean iztun maila bebai pila bat jeitsi da, eta isa ez die olako iztunik eratzen. Azkenean euskalki pila bat zaukagu, baina geroz eta gutxi hau dauzkagu, ze euskal batuan erabilera orokortu da, hiri handixetara bebai exodo asko egon da herri txikixetatik, eta, frankismoak bebai gero euskerai zotzan kalte pila bat, ez? Orduan, basauzen euskalki batzuk, baina gaur egun erabilenak izango ziren Bizkaiera, erabiltzen dela gainera ez bakarrik Bizkaia, baizik eta Gipuzkoako mendebaldien, adibidez ni Arrasatekoa naz, eta hor Arrasate, Eibar aldian eta erabiltzen da Bizkaiera apurtxo bat. Bergara, inguru hortan, Oñatin, bai, mugan hor, ez? Bizkaian eta bere mugan. Bueno, eta Aramaixo, Arabadala, bai, Aramaixo, bai, Bizkaiera zitzen da. Hemen gero, gidoian jartzen dau, Arabar euskalkixa galdu eilala, baina nire kuadriako Xabi Etxebarriak beti mantentzen dau, Aramaixoko euskera eta Arrasatekoa desberdina dira, eta han gehiago Arabako euskara jotzen dara. Zeberaitza Aramaixokoa da, eta berak ura defendatzen dau. Gero Gipuzkera bebai badau, ez? Gipuzko aldian eta Nafarroko iparraldeko herri batzutan bebai hitz egiten dana. Euskau Nafar Lapurtarra, Naparra eta Zuberera. Eta gero, desagertatuakoen artean Arabako euskara, iraun zabela 19. mendera arte, hortxe dauzkau, olako ezagutzen dugu euskal literaturagatik. Gero, daukau, hegoaldeko Goi Nafarrera, hori Iruña aldian hitz egiten zana, baina, 19. mendera arte bebai, heltzen da, eta holaxe, egisa da, euskara batua orokortu egin dala, eta nire pasatzen gauza bitxia. Eta da, elkartzen hazenean norbaitxekin, igual, euskara batu hitz egiten dagoela, nire euskalki xabe bai lehundu itxendot. Elkartzen banaz, Arrasateko norbaitxekin, itxendot nire euskalki normalian. Eta adibidez, getxora baldin banoia edo, getxo, han bizina zelako algortan. Eta handauz, euskaldun berri pila bat, gehiago itxendot joera lehuntzeko, eta euskara batuan itxeko, motela, eta gero, Denisak adibidez esaten dozta. Izken niri gustatzen jat zuk itxia berba, zure euskerian. Zure euskeria. Baina, zuk bebai joera hori aukitzen da? Hombre, nik... Eta aldatetik, hori, kuarrekoen bronka botatzen zia. Juten ez da gizar da, nik beti izan duela joera hori, eta Gipuzkoan da lan asko inuen bere sasoian, eta, eta bikote ere Gipuzkoarra izan nuen, da, orduan, oitxura banauka, eta nik, esatizu, nik unal naiz, eta hoi hartzungo kuadriakoekin egiten dut gipuzkeraz ikeraz, nire kuadriakoekin bizkaieraz ikeraz, nire lenguzuekin da bizkaieraz ikeraz, gero hemen batuera, gero umekin bizkaiera normala, ez zukera, orduan daukat hemen pupurria handi bat, melokotoi handi honetan, eta, horre... Egiza, politxa dana, euskaldunok dagoen gaitxasun bat, edo geixenok behintzat, euskalki bat entzuteko, eta esateko zehazki, isa, ze herritakua dan. Ez que gaino, hori da, ez da bakarrik. Zaibez, Arrasatetik oinatira Bergara naiz, eta Hurbilegon asko aldatzen dira. Zuk zure holan sonan bebai jarki jakingo zu. Hor, egia da, Zornotzatik, hor, Arratiako euskera eta Durangaldeko ezberdin edia, eta ja Zornotzan hasten da. Zornotzatik Bilborantza Zigornaz, eta bestaldea Zigor. Eta gero, Arratian bai jena ezberdine, Durangalde guztian bardine egiten dugu, nik esango nuke, hor ez da nabaritzen gehiagik. Eta gero, Ondarru, Lekitxo, Mutriku, eta hor, beste kontu bada. Arrautzak gorringo guztiak hartu ditu, eta oin, Irina, beste, 370, eta hau ere, ondo naziko dugu, eta gure orea, egin jago zan, Euskal Pastelean hemen, izango genuke gurina, izango genuke almendra irina, patxarra behar botatzen diote batzuk. Hau izango zan, oinarrixa eta tapa. Hau da, oinarrixa eta tapa, eta esan dakoa, hau, osten usten badugu, egiten dena da, gogortu pixkat. Eta orduan, gero irin pixkatekin eta arrabolarekin, luzatzea badau. Daukator liburu bat, Zubijanana, urte batzuk badauzkala, eta berak, nik hor irakurrien lehenengo aldiz, kostradana, eta berak egiten duen errezetan egiten du,
orea, gozogile krema, eta gero almendrak txigortuta, eta gero krema hau gainean berriro. Eta kofradia hortan sartu nintzen Agoizkoan, eta sekula 6ko almendra bota behar. Eta nuen, ostra, amen, nik imar nuen, ni beti esaten duena, ez? Beti ni danarekin egiten dudala, dana gehitzen dudala, ba, mesedez bota almendrarekin ez da. Bueno, eura dia dituak, beraz... Guk hemen esan dakoa, Eingo zaukaso. Bueno, hau, utziko dut hemen pixkat pausatzen, eta hola, hau pixkat gehiago ostutzen da, eta bien bitartean txokolate saltza ingo dut, eta izango oso erresa. Hemen ingo duana da. Ura, bueno, bitxo, hemen jarriko dut. Ura, txokolate saltza, txokolate bero moduan ere balio digunek. Azukrea, txokolate beltza da hori. Eta, gero, txokolatea. Hauek urtzen jarriko ditut, eta gero esnegain pixa bat, esnearekin behin aldugu, eta gure saltza egin da. Ondo. Eta gero, hau, olako paiera baten egin gau zigorrek, hau ez da gero, ez gurinakin buztidier, ze horre daukan gantz danakin, ez da, ez edo itxatxiko. Ipintzen dabe, gantz pixka bat igurtzi azpian. Zertako? Ja. Zertako? Badaukata. Hori, bueno, Agoitzetik? Nora guaz? Ungariara. Ze izan zan, oindala... Ondoko herria. Ondoko herrialdia. Oindala gutxi izan zan, Bilboko gorputz kontsularra den 100. urteurrena, eta hori ospatzeko ekarri zaubien Mark Molnar, izeneko txef ungiarra, eta bera da, Ungarian dauen Michelin izardun, txef bakarra. Sukaldari bakarra, Sukaldari bakarra da. Gainera, bere kurrikuluma ez da erresa holan laburtzeko, ze 25 urte segonda lanian, 20 herrialde desberdinetan. Hori zamarrezen, nun ez da egon gizon hau? Nun ez, igual azkarra bukatuko gauen. Hori da. Euskal Herrian behintzat, egonda, 11 jatetxetan. Egonda, berazategin, mugaritzen. Bilboko Guggenheimen, 24 Commerce, Bullin bebai egonda hor Katalunia aldean. Berez, kurrikuluma badauka, gero Ungariara joan, eta bertan prestate ditu, bertako errezeta, apurtxo bat berrituak mundu osotik ikasi dauen tekniketatik. Eta politxa da. Eta gero Bilbon egin zauen errezeta gehiago tradizionalauak, Ungariakoak. Bertan badakizue paprika, hau da, piperautza holan, gukara biltzatzugun piperautzan antzerakoa, dauki espezia hori, eta espezia horrekin, eitzen daue, plater pila bat. Eta oso arrakastatxo izan zen, egisa zen. Egia da, ez? Hemen, Ungaria, esaten dugun moduan, bertan daukagu, baina bertako errezetataz, zer gutxi daukagu, eta bertan daukagu esaten, zenbat errezeta txinatarrak, ero indiakoak, ero japoniarrak, ero mexikarrak eta prestatzen ditugu, esaten da munduaren beste puntan daudenak, eta hemen, beste, ez dakit, gertu dauzkagunak eta ez ditugu. Nik hemen txorienen inauen, paprika oiaskoa, Ungariako errezta basala, gaina apirian inauen, beraz, EITB nahieran badukatzu eskuragarri, eta erresa da, politxa zan, goxua zauen. Eta hola ondo, baina bai, egisa da... Gauza goxuan mundu guztian ditzen dituztela. Bada interesgarri jasuk esaten duzuna, ez? Beti aldamenekuan. Zagin, nik pentsatzen dut, igual dala exotiku haua, eta horrek deitze dutzula, gehiago atentzio. Bai, eta, jatetxiak eta hemen gure inguruan txinatarrak, asiakoak, mexikarrak eta olakoak badauzkagu. Orduan, oitua gaude olako jaki horiek entzutera, ez? Bestea, ez dago, hemen badaldago jatetxiriko lan Ungariako, ez dago, ez du esatzen, ez? Egoten bada, sorien abildua EITB.eus, eta, joango gara, bisitan. Listo, esne gaina gehitu, zutatik endu, hau nahi izan ezkero iragazi, baina gure txokolate beroa, zau golan hartzeko ere erra dago. Listo. Eta bain, Patria, salduko izu pixkat, nola egin behar den, hau nik egiten nuen teknika... Kostrada. Nik euskal pastelakin egiten nuena. Garrantzitsua, hartu, eta ingo du, biko jara behar ditugu, eta paretan itxatzi behar dugu lehengo pixka bat. Batez ere, gero gozogile krema jarritakoan, ze gozogile kremak, egiten du muitu egiten da. Ordan paretetatik hasiko gara eta gero erdirantza. Zabalduko dugu ondo, zuek imaginatuko duzuen moduen gozogile kremanik atzo indakoa. Bai, zuk ekarri oso. Ekarri dut atzo indakoa, hortan bakizu txorien eren profesionala garela, aurreratu indugu, ze horrek bestela nik egiten dudan teknika honekin oso zaila izango zen, beruarekin. Eta orduan, hemen oinarri bat jarri ondoren,
Kasuk bidixua ikusi dozunean horrek bi emakumiak egite benen Bai. zabien elkarrizketan eta zan bikoiarako teknika honekin edo lusatzekoa. Pasatu inuen esati hori. Hon zen ikusten dena, dana, neukan enuen ikusi dena. Dana enuen ikusi, baina geratu nintzen beste horrek esan dakoarekin, nik ez da horri niten dut. Eta esan nuen, hau azarratu zaigu. Orduan, oin, gozogile krema, Ze ona. zabalduko dugu hemen ere, teknika berdin erabiliz. Txon. Eta gero, oin, paretetatik, hasita, Putxu bat askatzen. bai. Jo, indala pila bat, nahuela holan gozogile krema jaten, eta lehengunean izinun goxua, gaur kostrada, Ja. Euskal Reixan egisa da, postre galantak, Zeunak, Zonak, postrea. bai. Jarraitu bitu, oin dela, 2 urte ere izan genuen, atal hori, astelen gozoak, Bai, berreskuratu aldugu, aste arte gozoak, ero... bai, Ze, a ber, nik astelen veganoak genuke kenduko. ez dakit ingo inkesta bat, nik bai. Enuntxe bauzkau, bueno, ingo inkesta bat. Pixka da netik egin behar da. Eitu, aitorrek ez da ez ez? Ez, da netik egin behar da, nik uste, behitu. Eta hemen, garrantzitsua oin, esan dakoa, lehengo, horman, itxatzin behar da, tak, Bai. eta gero, zabaltzen goaz. Habilidadia bikoiarakin, hau Jo, txie. ba, zu pentsau, hau, nik errezeta hau Euskal Pastelana egiten nuen kafe antzokian, Bilboko kafe antzokian. Bai. Bilboko kafe antzokian 100 piku menu ematen genituen egunero. Pentsa. Orduan, pentsa, bost postre geneuzkan, baina Euskal Pastela asko saltzen zen. Eta, ba, bai, oso gozoa zegoen krema hau, baina lantzeko esan bat ere erreza. Ja. Eta orduan nik, zaten nion, Xabi, orduan Xabi zegoen sukaldari nagusi moduan. Xabi, inaldut hau hartu eta utzi ostutzen da, holan inbar da, ez da izeta. Bueno, ba... Hora nahi zan, egisa da, nik Euskal Pastela da olako kostradak eta poste tradizionalak gehiago izaten diela, ba, ferixatan eta, baina eguneko menutan, gehixen bat ja, pentsatzen dut horrek, bosgarren gamako postre erreixak eta, ez? Horreitara jotzen dela. Bai. Ze Euskal Pastela horan, etxien inakoa, eguneko menu baterako, ostras, lan pila da, Eta bosgarren gaman hori janari prestatuarena, hor ere daneti dagoela, hor ordaintzen baduzu, eta badaude hola da. kalidade handiko postreak, eta niri, bueno, jatetxeak esaten baizu bitu hau, guk ez dugu egiten, egin erosten dugu, baina erosten dugu hemengo gozogile on bati, eta berea dira, eta ez da izan, bueno, nik ondo ikusten dut. Baina gero batzu, badakinik, saltzen dituztela gaina olako karratu bat saltzen dizkizutela olako bat, diela olako 36 raziotako plantxak eta kobratzen dizute bereiek etxean indako postre bat bezala, bueno, ba, hori jani guztut adar jotze badala. Hori beste gauza da. Era. Bueno, ba, hemen gero, arrautza daukat horri irabiatuta, eta izango da, ba, oin, ikusten du holan dala emoten du pixkat gugen jeina honek, brotxarekin pasatu, eta geratzen da leuna, eta nik bai ingo dizkiot marrak, nola da? Euskal Pastela egiten dizkionik sardaizka batekin, 3 marrak oso simplea dira. Oso lauburu bat margotuko? Ez. Zaila da hori, lauburu ondo egiten... Ez da Euskal Pastela, la jendea pentsatuko, ba, gaur txorien Euskal Pastela egin dute, ez da Euskal Pastela, zelengo tamen... Kostra tradizionalak badaukalan marraskin bat, edo? Ez, arrautza jartzea gainetik, eta gero, gorrituta da, holan gorriska kolorea, holan urre kolore bat, arrautzak ematen diona labean, eta hori, beira, oin, hartuko dugu horrela. Algo nahi duzu, hobeto? Honek justu hau nahi eta utzi dut. Eske beti eskatu ez dazu, brotxa betikoa. Baina honek egiten duena da leuna usten du. Bai. Holan, zapaldu egiten diozu. Ba, bueno, utzi dazu, hau esan dagoa, margotu. Gero, sardezka batekin, holan, marra batzuk egin, rirra, labera, 180 gradutan, 45 minutu. Eta gero, etorriko gara, ba, atarako dugu, ala nola, ze, karo, ni buelte eman, ez da nola atarako duan. Eingo, moldatuko gara. Sartuko biosko, hortza bestela. Vale, venga, ointxe batoz. Bueno, ba, hemen daukazue gure kostrada. Potentzia. Bai, bestea, oin lehen induen labean dago, baina onda, lehen xeo indudana, eta saltza, ba, hemen. Takit, a ber nola atarako dudan honi. Ose ona. A ber. Raziokoak, ez, Patri? Hola, txak. Txokolate, probatu du saltza eta esan du Patrik, hola, nirateko moduan da, hola, bakarrik, zer gabe. Txokolate ilan irabiaki bat izaten mazan. Hau, otzean ere? Erango nauen. Ez, otzean, hau, fresko, oskaioan itxi eskero.
Aparta. Zuek, hola, kafeantzok izan, jaten zabien txokolate apurtxo batekin. Ez, Euskal Pastela ez ne gain pixkatekin aldamenien ustut. Sona. Nire godet. Baia agoitzeko lan ikusentzulerik badaukagun. Hori da, eta idatzi, mesedez. A ber, puntatxo bat apurtu zaio, baina, bueno. Jak, hemen. Hori koiariak inontxe. Hori, bota ez dugu botako. Bota ez da botako. Hori, itxiko. Bueno, ikusentzule Maita Arriok, hemen daukazue gure agoizko kostrada. Eta oin, hau. Koiaratxo txikitsuak? Bai, ez? Txolan planta itxeko telebista hurrin, bai. Bai, gero sartuko dugu, paletakin. Hori da. No, ni txokolate gabe nahi nuen, baina, bueno. Hiru da vuelta txokolatian. Bauk Euskal Pastelan ikutua, ez? Oso goxua dago, Zigor? Bai. Benetan goxua. Guztiko zazu hauen... Baina zuetzako, baina nik hori bai zure. Zin behar duzu hor? Arroza, okela eta arrotza? Korea estilora. Balen, egin jau, agoitzatik Ungariara, ontxe Ungariatik Koreara, eta egin gau, arroz bat oso erresa dela, eta egisa da, errezetak, asiatik eta etortzen dienean, edo hango errezetak ikusten ditugunean, osagaiak baduzki apurtxo batzuk berezixak. Baina egisa da, hau itxeko, sesamo olioak enduta, besteana, etxean aukitzeko nahiko errex, ara gixatua, tipula berakatza, jengibrea, jengibre, gero eta oikoago da, nik uste du dina fertaren da ginetan izaten. Erresa da aurkitzeko, eta soja saltxa, erresa da aurkitzeko. Ez da igual etxin dakotzuna, baina, olako gauzako zeiantzen baitzuzu, egisesan bai. Beraz, oso sinplia da, hola nengot. Aragisa gatzapur batekin frijitxu, bitxardian jengibria berakatza eta tipula txikitu, eta aragisai gehitxu. Soja saltza, sensamolioa eta pipermina nasi, eta aragisai gehitxu. Hori kosinago ingau, eta gero arroz egosixakin eta arrautza frijitxuakin zerbitzatuko. Hasiko algea. Bai, hasiko algea gizonak, arrautza frijitxu entzun duenean begiak inditu dolantxu. Arrautza frijitxu esan du. Bai, hor, bertan, badau, Korean eta daukie, plater bat, plater kombinatu bezala esatzen dena, bulgogi deitzen da. Eta da, horako, bol edo gopor txikitxo bat, eta ukitza ditzu barazki desberdinak eta haragi desberdinak, oinarrixan arroza, baina arroza ez da ikusten, eta gero, erdixan beti arrautza. Eta frijitxua izaten da? Frijitxua, batzuk galdarrestatuta bai jartzen daue, hau izango da berdina, baina bakarrik aragisak. Oso ondo. Bai. Beraz, arrautza? Zigur, niri, holan, bitxia pentsatzen jatena ze, honek itxen dabe, holan, aragisa kosinatu. Bai. Eta gero bota kipula eta hori, Eta gero bota kipula, hori baratxuria eta jengibrea. Nik etxian, hau itxen banauen, alderantz izango nauen, lehengo, hori ez, barazkisak erregozi, gorritxu, eta gero bota. Ni laburpenean, entzun dizudanean, esan dut, bada, horrela izango dalako, ez? Izango, Patrik esan duena, hemen normalean, egit, boloineza bat, eroin lehen gauza ez, edo zein, lehenko barazkiak egin, eta gero, bestela, barazkiak egin da guri gustatzen zaigun moduan ez dira geratuko. Orduan, hemen agian bilatzen dute gero, ez dakit gordin puntu hori, ero kurruskari puntu hori barazkiak ematen mediona, freskotasun puntu hori, oitura kontuak, ez? Egun hauetan esaten duguna, dordoka, jango zenuke? Ona egoten bada. Ona egoten bada, bai. Eta gero, nun ikusi nuen azkenengoz nik, kartel bat, eta mesedez laguntzeko antza, ez dakit, abadiñoan eror politikaldegian ez dakit nun, gero eta dordoka gehiago daudena txiki hauetakoa, txikiak, ez dira hain txikiak, jendeak etxera ekartzen dituena, eta gero pena ematen dielako, askatu egiten dituztena, eta gero eta gehiago gure erreketan ari dira egoten dordoka hauek, eta, espezia inbaditzaia da, kanpokoa da, eta hemengo, naturari kalte egiten dio, eta mesedez, ez da, kartel bat aurkitu eskero olakoa, eta telefono bat ematen zuten, esaten ze ingurutan ikusi duzuen, bila jun eta kentzeko. Jendeak ekarte olako dordokatxoak etxera, esaten dute, semiak ero nahi du, eta gero,
Karo, maskota bada. Zaindu inbar da, ez da txakurrate moduan, agian, lan gutxi emango du, ez duzu pasiatzen eman behar, baina zaindu inbar da. Zaindu inbida, bai. Eta zaindu, bueno, nik uste dut hor jendeak, bere, ez kalte itera ez doazela, bere, ideia honenarekin ero hartu, eta askatzen ditu, naturan, etxe inguruan badago erreka txiki bat, hor askatuko dugu, eta libre izango da, ez ez egin hori, honena da, ez da hitor badaude, sartu informatu, ze zentrotan ero, eta badauzkate, hor noren zan, karpinean, hor karrantzan, dauzkate, pila bat dordokolakos, han aske, eta bizi dira, toki kontrolatu batean. Nik hori zagutzen dut batek, ezagun batek, ez do bere izena esango, konfiantza gatik apurtxo bat, eta horrekin zaena da, beran izan dordoka honek haundixak. Umetan zan, aitzak isa da, umia zala, baina ume apurtxo bat, ez dakit nun ere gongo zingurasuak. Beran izan dordoka bat haundixa. Haundixa horrek, haundixa diena. Bai, horrek zanzibarren eta horrek egoten dienak. Bai, aukimo da. Eta orduan, irakurri zauen liburun baten, ze internet ez zauen, hau 80 hamarkadan zan, irakurri zauen, horrek ur berotan egoten zela, guztuta jakela ur beruak. Iruro egerrado. Orduan, horrekin zaten, dordoka sopa, Euskal Herriko lelena lagunak izan. Dordokako itxaua. Bello, nire lagun batek, nola esaten bere izena ere, egin zuen lehenengo dordoka karpatxioa. Dordoka ezan konturatu eta azke zebilen balkoian eta butanoren bonbonak gainen jarri zion. Ai ama. Eta izuen dordoka karpatxioa. Dordoka koitxauak, bueno. Eta kontua da, ez zala hil. Oskolan sapal geratu zitzaiola. Eta ez da, tartetxo bat erango zen, baina jarraitu zuen. Argaldu. Bueno. Argalduta, baina karpatxioa egin zuen berarekin. Haine. Bueno, ze gauzak? Bueno, hemen txe. Jengibra eta berakatza, barrura. Ontxe tipulakin bebai berdina ingau, eta gero izango da saltzia itxia, sesamolia, soja saltza, eta piperminaken. Oso ondo. Bueno, sesamolio eta azbein baino gehiotan aipatu dugu, hori lortzen da azkenean bakizue hartzen dituzte sesamoasiak, txigortu iten dituzte, eta gero hotzean horrek, sukatu iten dituzte, eta hortik ataratzen den olioa, osasuntxua oso, gomendagarria dara, baina neurrian erabili behar den olioa da, ez pentsa, dala gure oliba olio entzala bati hartu eta hasi hori ontzen eta horrekin. Botatzen duzuen, botea irekitzen duzuen momentuan konturatuko zaite, oso usai potentea daukala eta zaporea ere oso fuertea, orduen pixka-pixkatekin, asko zaporea indartzu dauko, asko ematen du, orduan neurrian erabili behar den zerbait da, baina ondo etortzen dela, batez ere olako errezeta esotikoak, ez, Patrik esan dara pixka. Eta holaetan, txantxa botatzea edo zeri, karpatxioa da ipatu, karpatxioa edo tartar bati edo lako zerbaiteri, tanta botatzea, ondo etortzen zaio, baina neurrian mesedez. Hori da. Hemen txe jarriko ya, olixo apurtxoan, nik igual, okilo ere ez, jarrikot oliba suabia, arrautza bat frigitzeko, pipi, jarriko, eta gero zanotzu saltza alde batetik nahazin binauela, gero ona botateko, baina gero hemen, bebai, nahazin ingo dugunez, bertara botat, alizu. Soja saltxa, zandakua, sesamolioa, telebistakoak esan duena, tipoak, gutxi, tanta bat, eta pipermina dara bat da. Sesamolioa egisa da errezetetan eta erabiltzen dela apurtxo bat, baina errezeta honetan erabiltzen dira, 3 koilaraka da. 3 koilaraka, oso. Beraz, aukiko da hau. Gozorik ez dauka, azukera egitalakorik, gazi gozo ez. Errezeta originalak badauka, bai, soja saltza hau, saltzen da biena han, Korean badagomen dau, soja saltza bat loditxu haua dana, eta horre dauka, harto almidoia apurtxo bat gehixau, gorputza aukitzeko eta azurri hori badauka, ze gozua da. Baina, guk momentuz, holaxe. Vale. Arrautza erabili behar duzun hortan, arrautza zaporea, edo zufre zaporea, gehiago esango nuke, daukan gatz bat eta hitz egiteran atorroin, Himalaian jasotzen dute. Gatz beltza. Gatz beltza, hori da. Eta zen usaila dauka, arrautza ustela esango nuke gehiago. Ze azkenean, zufrea duten gauza du, nik enekiana eta entzun duana oin da, barazki jale dienak, edo veganoak gehien bat, zerbaiteri arrautza zaporea eman nahi badiote,
Bakatzau erabiltzen dutela. Bai, nik hori, lehenengo aldiz atara zizkien Bilboko jatetxe baten, Bai. eta izen zan, molan, ogitxo bat, olixua eta gatz hori. Vale. Eta, bueno, sarrerako lan bezala saltzen zen, doainik zan, eta ataratzen zuten, edarixakin batera, eta gisa da, bueno, saukola holako puntu bat badauka. Nik arrautza ustera nahi nagoen esango dala. Nik askat, nik usain dut eta badauka, sufre duen kontu guztia, hor, ura, hau sufre ura ero horrek, izango da, arrautza ustelik usain jo zuzuk inaz. Tokatu jatzu arrautza txar bat, ni arrautza txarrak tokatu izan zaizkit, eta ostra, ez da oso atzegin. Egisa da, ezagutzen dutela usaina, baina ez dakin niri zuertatu jatelako... Gaur egun ez da horreniko, baina nigo, hemen aipatu izan dut, hosteleritza eskolan bizkotxoa egiten genuenean, garai hartan arrautza bat baino gehiago, okerra gero txarrak atatzen normala izaten zen, eta paintza guk egiten genituen, holako bizkotxiteko gopor haundi bat, 100 piku arrautza bota behar genituen. Claro, zuz, bota dituzu, 80 eta bapatean bat ustela botatzen duzu, denak bota inbar dituzu. Orduan inbar genuen lehenengo karskatu, katillu batera, katillutik horra. Katillutik gara. Eta danak banan-banan... Eta ona basauzen? Eta txarra basauzen bota da? Eta txarra basauzen hartu, eta kandu, baina... Eta egia da niri, eskola mitzate zitzaidan inoiz zuertatu, batez txarra, baina... bueno, badauka bere zentzua, ze hor bestela bota berkako zen ituen denak. 100 piko arrautza, popatik hartzera, orduan, banan-banan hartzea eta kraskatzen. Dolako gauzak, gaur egun ja, ez da oikoena nik ez dute esan dagoa. Etxean suertatu izan zait, baserrian, arrautza ustel bat, baina izan zen, oiolaka geneukan, arrautza jartzen zituela hortik, eta nik jasun nuen bat, Euskal Honoizdi zegoenan, eta bat zegoen, bere punturik onenean. Hau nik pentsatzen dut egongo dela, ona. Mentxe, koia honekin ingote bai. Bale. Bueno, erroxa. Faltzeko, zoran platar bakar moduan, ero basaltzeko. Aragixa, eta arrautza. Eta hemen, saltza, berak ja hor sartuta dauka, baina zaporea ez aragi horrek izango du azkenen jarri diosunena. Hori da. Eta hemen txe, aukitzen badugu etxian, sesamo holan hasi batzuk, tipureta freskoa gainetik jarteko, horaxe, martorrixa edo perrexia putxo bat bai, onartzen ditu. Bale, ikai. Beraz, hemen txe gure arroza, aragia eta arrautza. Horeak, arrautza burtzekoa. Ez. Kamara ingotza borroan. Hemen hau indar da, zapaldo aportu dana, udiakin hor, txof. Tengo. Ni platera utziko izut, ze eskerrik asko, honek ies egiten nahi dauela. Niregatik. Gugatik. Ikusten gaitu hemen nola begiratzen diegun hor. Postrea jatetik gatoz, baina guk ez doko inongo arazoik. Apurtxo bat danetatik hori arroza, aragitza eta... Oso ona. Oso goxo. Eta honekin... Gainera ez dala zapore bat olan arrorua da. Imaginatzen duzun zaporea. Aragitza, arrautza eta arroza. Baina, badauka puntu bereze batekin. Hor pikantetxoa neurria eta sesamoan aberitzen da pixkat. Baina, astebururako aproposa, postria bezala. Eta, gu indar behar ditut horreko gara astelenean. Bi errezeta oso goxokin. Eta, batez oso veganak.